Kaixo, Mikel! Kaixo, Jenny! Arratsaldeon! Oso ondo. Ostirala da, laguntzen du. Animoa izaten. Jendeak ez dakit noiz ikusiko duela, baina gaur grabaketa eguna ostirala da. Hori da. Mikel, zenbako gauza egin dituzun. Bueno, askoz gehiago egin nahi ditut. Zeren ilusioak bizitzen gara, eta nahi dugu hil arte bizi eta hil arte gauzak egin. Usubilekoa. Usubilen jaio nintzen, eta usubilen bizi naiz. Hau bizitzea, beti lanen. Ez, beti janik ez, bakizu kirola egin detela, eta kirolakin, bizi izan naiz, Usubilen, gero Santanderren, gero Ziudad Realen, gero Iruña asko maite den Iruña maitean, Leonen ere, urte bat, eta gero itzuli nintzen Iruña, eta azkenean Usubilen, hori da buelta. Eskubaloia zergatik. Kasua dira ez. Bai? Zenin nintzen, Usubilen jogatzen genuen pilotan eta futbolean. Pilota frontoia daukagulako plazan, eta beti pilota da izan naiz. Baina, ja, adinakin eta bar, futboleko, ohitura neukan, eta lasartea joten nintzen, Michelinen jogatzen nuen. Baina, 17-18 urte nituela, entrenadoreakin nola gora bera txiki bat izan nuen. Bera nahi zuen B taldean jogatzea juveniletan, zer ni gustuko izatean gazteagoan nahi nintzen, baina nire taldeakin nahi nuen, azertu ginen pixka bat, Etxarrirekin, Etxarri Realeko prestatzailea izandako ezagunakin. Eta ondorioz utzi ginen futbola. Eta orduan etxera itzuli nintzen, kogu ikastea nintzen, baina, klar, ezer egin gabe, kiroli egin gabe. Ez nintzen eskertzen lasa, ez neukan angustia nahikore ikastekotako. Erabaki nuen kirola egin gabe, eta berriro. Orduan, bilebete egonda ezer egin gabe, erabaki nuen, lehengusua nahi eta hori eskubaloia jokatzen zuten herrian. Eta orduan zen, nik ez zerbait egiteatik eskubaloia jatxingo naiz. Orduan, horren hasi nintzen 18 urtekin, eskubaloia entrenatzen eta ikasten. Hortik hasi zen dena, 18 urtekin. Futbolean agian espero bezain ondo ez bukatu hagen zerbait emango zuen edo aportatu. Futbola? Claro, eske umetatik futbola beti da nik izan dugu. Eta Usubilen jogatu playeretan ere, Lasaten Texasen ere, gazten talde oso ezaguna dena, Porrotxekin jogatu dut, eta beste jende ezagunekin ere, gero ezagunekin dieranak, gaztetan, eta gero Lasarte Michelinean, ja juveniletan, baina futbola asko handi, beti gustatu izan zedalako, eta kirol bezala, beti jarraitu izan edalako. Ez naiz forofoa, utzi nuen, gara batean joten ginen atotxara, kuadrilla eta hori, baina ja, 18 urtekin nola, altura ere nola hartu nuen da ez molestatzeko atzeko. Utzi nuen atotxara joaten. Zaki polita, Detalle bat duki gara beste gatik, ez da? Gero esatea ez dakagula empatiarik. Ez que nola esaten, nolako gauzarik. Oinarrian daukagu, batutan atera egin dago. Hala da. Baina eskubaloian hasi zinela zer deskubritu zenuen. Eskubaloiak eman dit, esango nuke dena, ez? Lehen ezagutzen duen, talde lana, harremanak, harreman sozialak eta taldearekin, azkenean, talde bakoitza mundu berrioa da, eta jendearekin moldatu inbertzera, bakoitza bere tokia dauka, harreman hori ere landu behar dezu, errespetuz, baina era berean zu ere errespetatu izan martzea. Hori, bereziki profesionala izan ezenean, Santandera joatean, hor mundu mailako jokalaria zeuden, Ziudad Realen, Iruñan ere. Hor jakin behar dezu, zure personalidad zein da, kokatzen, besteak errespetatu, eta hor, gauza asko ikasten ez. Eta gero, azkenean kompetizioa, mundu mailako kompetizioak, Championsak eta bar jokatuta, batez ere kompetitibitatea kudeatzen eta tensioa kudeatzen asko ikasten duzu. Eta hortikan, pentsatzen ez dituen ikasgaia jaso ditut, adibidez, alkatetzarako. Ikusteko kudeaketa batean, herriari begirago kudeaketa batean, bilera egiten dituztenean talde baterekin, edo, gauzak koste egiten direnean, lanak egin behar direnean taldean, edo tensioak sortzen direnean,
harrituta gelditu nahi eskubaloiak zenbateneko aportazioa egin didan gauzeik eramateko. Bai. Asko? Ze postutan jokatzen. Pivotean nintzen. Bueno, hasi lateral. Hasi laterala ezkerra nintzen, jaurtitzailea. Baina hori juvenila eta, lehenengo urtetan. Baina bidasora joan nintzenean, 2 urte egin ditun lateral, baina gero joan etxon entrenatzaileak eskaini zian. Zer moduz pivotera sartzen mazeaten izan, pivote, hau zerra. Eta hori hasi nintzen pivote bezala prestatzen. Eta egia esan, asmatu ingenu, lateral bezala etorkizunik ez nonkan. Zegoen etorri batzuten Benta eta Gislason, Islandiarra eta Poloniarra, mundu mailako jokalari honenetakoak zirenak. Eta horrez daukanik atera bide. Orduan pivote bezala, borrokaz eta ikasten, urtero ikasten nula pixka bat, egia esan, urrutira iritsi naiz eta azkenean 18 urte atarian erretiratu naiz. Berandu ezin nintzen, baina berandu erretiratu nintzen. Hauetan, 18 urte hauetan, eskubaloiak milaka esperientzia emango zizun, milaka ikaspen, milaka lagun. Gauza guzti horiek ere jasoko zenitun. Kera, pentsatu zenbat aldiz jokatzen da zuen partidu bat, zenbat aldiz taldearekin kudatu errezun, entrenatzailearekin, klubarekin, eta hor gertakaria dira era guztitakoak, eta adibidez frustrazioak gestionatzeko, irabazi darretuzun partidua galtzen dituzunean, zenbait egoera relatibizatzeko ikiston ikasgaia dituzu. Esaten duzu, hau ez dugu ongi jokatu, hau galdu dugu, goazen burua atzera begira utzi beharrean eta madarikatzen eta frustrazioak itotzen utzi beharrean, ikasten duzu, hori, hankasatu dugu, ez dugu ongi egin, goazen, horrenik jarritzen du, beste kompetizioa daude, beste partidua daude, eta goazen horra begira jartzea, eta hemen ikasgai bat hartzen badugu, ongi baino jarritu behar dezut. Horre frustrazioak edo ongi egin gabeko gauzak gestionatzen izugarri ikasten da. Hori da niretzako nagusiena. Eta niretzako bi ikasgai nagusienak ibilbide profesional horiek izan dira, ez? Frustrazioak kudeatzen eta tensioak kudeatzen, ez? Hori gero bizitza arruntera edo profesionala ez den batean da eramateko edo alkatetzarako bereziki izugarrizko ikasgaiak izan dira. Eta hori gaina, hirugarrengo atal bat oso importantea dena, baina arlo guztitan, da ingurua, ez? Inguruan sartzen da, etxean zaude, ez zaude, kanpoan bizizea edo ez, eta familiarekin nola uztartzen dezun guzti hori, eta animoaren gora bera guzti horiek, ez? Batzutan animatuta zaude, beste dutan triste zaude, galdu dituzu, irabazi dituzu, horiek kudeatzea, eta familiak nola baite hori eraman izatea, beste arlo bat oso potentea dena eta baita ere ikasten dena. Eta ibidez, zure kasuak nola kudeatzen zenitun goga bera horiek? Hasieran, pentsatzen dira ez gogoratzen gaztean bezalako, baina urtea pasa dira. Baina egia da, hasieran zailagoa dela. Hasieran gaina egoerak aldatzen dira zure inguruan ere. Lehendabizi igual bikotea da, zure gero emaztea izangoena edo gero aurrak dituzu. Eta etxeko kargak, etxeko harremanak ere ezberdina dira. Edo hori usurbilen edo hemen herri inguruan bizitzea gauza bada, edo Santanderren edo Zibarrelen edo Iruñan bizitzea igual ezberdina da. Alde hortatik horiek bizi izan ditugu, momentuan moldatuz, eta oso importante da bikotearekin asmatzea, malgutasuna handiak jokatu behar du, eta pazientzia handia izan behar du. Gu batzutan gaude gure gauzatan, hortxe gure tensioan, gure partiduan eta gure gauzatan, eta askotan ez dela konturatzen ondokoa, igual ez dugula behar zain ongi tratatzen, edo gaudela bakarrik gutaz pentsatzen. Eta hori dena hasieran traketxago, eta nik uste denborarekin gehiago relatibizatzen dituzula frustrazio pikoiek edo euforia pikoiek, eta hobeto eramaten dituzula edo lagunekin edo etxekoekin. Frustrazioarekin lotuta ere
momentu txarrak tokatuko zitzaizkizun 30 urte hauetan. Bai, a ber, momentu txarrakola zehazki esateko txarrak, bai, justu kirol karrera bukatu genunean, niretzako momentu txarrena izan da justu kirola bukatu genunean, profesionalki. Gertatu zela, justu Leonen azken urtea jokatu nuen, orduan 17-18 egitera, eta Iruñan genuen gure proiektua, famili proiektua geratzekoa, genuzkan lagun pilo bat, alaitasunako lagun pilo bat neuzkan, eta gure helburua zen antxe Iruñan pixua hartu eta angelitzekoa, usurin genuen etxea saldu, eta bat. Eta justu orduan, gabon horietan, niri udaran erretiratu nintzen, eta gabon horietan, istripo izan zuen emazte. Hori izan da igual, gure bizitza baldintzatu, aldatu, ez dakit, adjetibo pilo bat, berri pilo bat erabil daitezke, azkenean istripu horretan, seme-alabak ebazeko aztean, nahi ondo atera ziren, baina emaztea, azkenean, zu bezala aurki batean gelditu zen, eta bera nolabait izan zena, ez da. Nolabait gabezi batzuk izan ditu, akzional difuso, ez dakit zer, eta eguneko zentrora joaten da egunero, eta hemen txaita honen dira, Hainbesteako, Bai. Memoria reciente esaten dena hori galdu zuen, eta, animosa dago, eta nafarra da, eta indarra, eta grina ekieragarria ditu, eta hori guztia, baina hor galera bat izan zuen berak bereziki, eta gainontzeko etxeko ere bai noski, bere galerarekin, eta hori izan da, momenturik gogorrena, zailena gure bizitza, zalantzarik gabe, baina, aurrak izatean, pentsa baldin badezakezu hori ere arazo handitzeko baldintza bat izan daitekeela, gure kasuan hori izan da motivazioa sobra aurre egiteko eta datozen gauzak edo gerta daitezkeenak gertatuta ere aurre egiteko eta bikotearekin eta aurrekin aurre egiteko. Noski zorionekoa gea hemengoak izan da, hemen gertatuta, hemen bizita, apoio handi izan dugula, ez? Zenide zuzenekoekin, lagun pilo batek ere lagundu dugu pilo bat, Iruñan bereziki oso beti da nigo goratzen etena eta asko maite etena, edo txema, edo familia, kuadrilla, ez dakit, laguntza eta alde hortatik eta gaur egun ere. Gaur egun ere, aldilatroen adibidez azkenekoan, neska lagunek, ekera bate Donostira, aurki behar lortzen dut badaukalako batek idia zabalen, usten digulako aurkia karreratarako talan, baina neskak eramaten duten, neska zaintzen duten, neskakin gero bazkaltzera doa, gero ez dakit. Zanet, alde hortatik apoio guztia daukagula eta problema handia izan bazen bere garaian, nik argi ikasi eta 10 kilometroak ezagutu ginean 2015an horretan, hor teorizatu genuen desgaitasuna eta inklusioaren kontu guztiakin, baina hor gauza bat esaten genuen eta nixin izenetena eta gizartea gorendik barrenatu ez duen gauza bat, edo jendartea bereziki, da, fijatu behar gana ez dela dauzkagun gabezitaz bezik eta dauzkagun gaitasunetaz. Eta gaitasun hori begira, baloratu behar duguna jendea, errespetatu behar duguna, eta gero hortarako dagoela aberastasuna bizitzan, gabezi horiei nolabaite laguntzak eta apoioak emateko. Pixka bat. Izan paja esatu izut, ikusi. Aizko ikasten ditut paja hauek. Izan dituzu gaitasunak, baina baita balioa bere, balioa pila bat. Gaude nuen ezedean, fijatzen gu behuebe, gu egoera hau, bizi behar nukebe, askotan nire ikusiko nuke, nahiko
berrekoiak gara, eta nire adibidez askotan kosta itezen zer daukan, zer dudan baloratzea, balioak, zesan ez dut, gorputzaren bizkarra zorra bezala, ez? Eziketa batean, balioak, baloreak, beti dauzkagu. Gu, eztabaidatzen dugunean lagun artean edo bikote harremanetan ere, balioak beti hor daude eztabaidaren muinean, ez? Eta gure kasuan aurrak baditugu eta da bide zuzen bat horiek transmititzeko eta transmitu nahi ditugulako gure ondorengoak ere izan ditzaten balioek bat bizitza honetan, ez? Eta balore horiek die funtsezkoak guretzako. Balio batzuk deskribatu ditzakegu desente, baina borrokatzearena, zuk saiatzea zure izaera propio izatea, ondo dago laguntza jasotzea, ondo dago sozializatzea, ondo dago ingurukoekin eta harremantzea, baina horietanak ere baliatu berrituzu zu zare bezala ere osatzeko, forma emateko zure personari ere. Eta hori batzutan ere gaizki ulertzen da, batzutan ambizioa da elementu bat oso interesgarria eztabaidan, ez? Ambizioa izatea, nintzeko ambizioa ditu bi irakurketa, ez? Izanek etxarra edo, ambizio osoa balimazea eta pres balimazea da, eta aztertzeko zure alotzeko hori txarra da. Baina ambizioa balima da, gasolina bat bultzatzen zaituna hobetzeko zu, gehiago ikasteko, edo kirolean gehiago prestatzeko, taldeari gehiago emateko, taldea gero irabaz dezan, hori ambizio ona da, ez gelitzea zu konformista, ez? Pixka bat beste kontrako puntu izan baitzen gara. Bizitzan gainean nola ez dakizun, seme-alabea ez transmititzen hori ona da, ikastea, saiatzea, borrokatzea, zergatikan, hori oinarrian eduki beharko genuke, ez dakizulako zer aurkituko duzun. Eta gainera bizitzak eta konplejoa da, gure garaian bizitza zure simplea bat, gaur egun dena da konplejoa, gaur egun Txinan esaten den bezala puzkarra badatzen dute, eta hemen eragiten du. Gure garaian hemen Zurbilen, Donostian, Euskal Herria, Espainian akaso, gehienez Europan, zerbait gertatzen da zen, baina gu oso bizitza lokala gotik bizi izan dugu, ez? Eta hori egiten da, kontutan egitea, baloreak, funtsezkoa dira, eta saiatzen gara izaten eta transmititzen. Umeak nola agutu dute egoera guzti hau? Txikia zirenean, eskubaloirarian nintzenean, bizizeten ometxoak bezala. Gizu jolasten eta disfrutatzen eta inguru hori dena gozatzen, tokatzen ziren bezala. Istripuaren ondoren, berak ere istripuan erdian izan ziren, eta bat ubin egon zen, bestea ingresa duta, biak egon ziren. Kotxe istripua izan zen, ni justu ikasten gelitu nintzen Iruñan, eta hirurak zijoazten kotxe. Eta biak, azkenean, ospitaletik atera ziren, 15 egunera hola, oso txikia ziren, 4 urte terdi, eta bestea 7 urte terdi. Orduan, pixkanaka hori kuidatu duten, egia esan igual erresago txikia zirelako, ez? Eta ikastolara itzuli ziren, eta pixkanaka, azkenean etxean, ahalik eta normalitate gehiena ematen saiatu geranez, ez dute nola eta lako min berezi batekin, edo egoera gabezi handi batekin bizi izan, ez? Beti izan dute edo amona eta aitona, edo ni, edo familiako norbait eziketa prozesu guztian, ez? Eta gaur egun, dira persona helduak, 39 eta 25 urtekoak, eta alde horretatik laguntzen jarraitzen dute, etxean bizi dira, bestea ez, eta nik esango nuke, gure baloreetan oso ondo daudela eziak, esan ere badituztela balore horiek, eta borrak egiten ditugu, baina etxe guztietan bezala. Baina ni oso zoriontsu naiz haiek nola hasi diren ikusita. Tu behar dizu zoriontsua zea. Beparinute, gauza hauek galdetzen dugunean biktimizatzen nahi gabela gauzak, eta ez, baina zoriontsua zea. Nik esango dizut, nahiko nukela, mundu guztian denak izan ditezen,
Gutxinez ni bezain zoriontsu. Bai? Bai. Ez que ni ondo sentitzen da, esan ni ez dakit, askotan esaten privilegiatzu batzu, Vale, zergatikan, ikusten baduzu kanpoan ditugun zerbitzuak, adibidez nik esaten dut, istripu hori gertatu izan balitz, gu bizita, ez dakit, Boliviako ianean, ez dakit nun, seguruna, beste balintza batetan egon goinateke, eta euskal, zer gertatu litzateken, ez zerbitzu batzu dauzkagu, horiek baliatu ditugu, babesa izan dugu, ez dakit nik, motxila bat zudagamazun bezala, motxila bat daramanik, konturatu naiz, esperientzia honetatekan, arpegia gura beste altxatzen badazu, inguruko gehienak motxila daramatela, izan, nire bikotearena, baina beste batzuk, seme-alabena, beste batzuk, gurasoena, beste batzuk bere apropioa. Izan, ohituta daude, motxila batekin, karra batekin, baina kontua da, atzea bilatu beharrean, lortu behar dezula, aurra beratzea eta zoriontzu izaten saiatzen beti, eta bizitzen. Zabidea klabia, eta bada, minutu bagoitzan, eman egurra, eta hori saiatzen gara, sozializatzen badegu. Eta ni aldortariaren eskejatzen alderantziz, zoriontzu nahiz aldortatik ere, jendea saltzen dut, nahi dagoenea zaharrotegitea joten gara, edo afaritara, edo parranda, edo galitzen gara berriketarako, edo ez dakite, bizitzari eskatzen diodan gauzetatik, ez dakit faltan ez zer botatzen dela, belaunak, adibidez, berriak izatea, txikituta dauzkatelako. Baina, hori da, kirola gutxi dian, herentzia txiki bat, baina horretik antamutzen naiz kirola izan, ez. Horiekin aurre egiten duzu, eta korrika egin dezaket, ezin dut korrika egin, pena bat. Zer frontoi askuz ez, parez joatzea, edo eskoazen joatzea, baina ezin dut. Eta hori pena da, baina, daude gauza bai. Eta zoriontzu egiten dauten gauza pila dauzkat inguruan, orduan. Ez naiz fijatuko lehen esan dugu bezala, ez? Ze gabezi dauzkadan, ze gauza dauzkat egiteko, mila gauza dauzkat egiteko. Eta baina betetzen dautenak. Eskualo jatzen pila bat beteko zezun, Bai, benetan, gaur, gero gaina entrenatzaile izan nintzen, urte batzutan herrian, gaztiekin, eta hola. Eta oso gustora, baina, beroi jartzen nintzen. Eta zute jartzen nintzen, horretan utzi ginen, urte, ez da, 5-6 urte da bain ditu, utzi ginen, serio hartzen nuen. Eta, klaro, herri batian, borondatez, gaztiak dabiltzanean, nik ezin dut joan eta besterik gabe jolastu zazue eta besterik gabe ez. Edo ondo egiten ditu gauzak, edo utzi hemen. Baina eskola asko eman dit, baina baita ere esan hori zut, eskoloiak akzidentu bat izan zen, esan dizutu bezala, eta bukatu etenean zeharka behiratu dut, eta gaur egun ez de jarraitu egiten. Baina nire garaiko gazteak edo jokalariak ez dute ia inorrez da gelitzen, eta hori ez daukat aitzakierik beharrik. Gehiago joaten naiz, herriko gazteak eta ikustea. Iloba jokatzen du, jolasten du, menika jolasten du, eta horren tarteka joaten naiz ikustea, edo herriko beste taldeak ikustera, baina bestela, edo, ikusten telebista bali badago txapelketa bereziren bat, ikusten dut, baina ez nago griñea, bizten alako zea bat, ez hori bukatu zen. Esan nahi, berotze zea izutsu hori bukatu zen. Gustatzen zait eta betetzen, ikusten nahi tenean guztua ikusten dut, baina ez da eskorreke joten hau ikusi behar dutela, eta etxena, eta telebizta. Ez da iruna ere, ez nezu batean. Jatuko ez nuke esaten jokalaria zinenean zen zure helburu nagusia eskubaloian. Ez izutu gertu, ze helburu zeukan eskubaloian zen nik? Super. Bueno, nik egia esan izut. Hasi nintzenean, ni ez nintzen sentitzen, zurrulean jokatzen duenean, bai, azkenean zurrulean ezaguna, lehengusuak anaia dena joatzen zuten, baina gero ja, hanik 3 urte nituen hasi nintzenean, 21 batekin ja nintzen horreleta. Hane Ogarzo taldea zegoen, edintzat Ogarzo biak, eta ni Ogarzo jo nintzen, eta Ogarzora esan ni urte bat, eta balio espadegu oso ondo, herria madokat eskuaren jotzeko. Eta Bidasoara gero joan nintzen, 2. urtean ja Bidasoa fitxatu den duen.
6 urte initu nan, baina urtero, esaten dien ez urte beteko kontratu. Zer, nik buruan eukan, bidazoan ez zara ondia egiten zitzaidan. Hasi berren nintzen, 3-4 urteko eskualia besteik ez daukan, nire buruan eta nire gorputzean. Eta bidazoan ez dut, egia da 22 urte nitu, baina, klaro, hasi berren nintzen. Eta kontratuan ez dut urte bat. Balio ez da etxea. Ez dizut baimenik eskatu behar, ez dut urte bat. Eta nahi baino jarraitu, berriz ere berrituko dugu. Eta horrein nitu 3 bat urte. Urtez urte. Eta gero azkenean ja 2 urte o 3 nituen. Eta azkenean 6 bete dituenean, baina Santanderren ja mundialea eta deitu zidaten, eta Santanderra etorri zitzaidan teka fitxatzea, eta bueno, hori hain nola baite salto ja serioago bat eskualoian, eta etxetik handatera, eta ja beste apustua izatzen lan utzi joan, bueno. Baina, bai, esan dut, ez dakit eskualoia bai, baina beti pausoz pauso joan naiz, izan, bueno, ez bade balio, etxera eta nire askatasunez, ez? Beti urte bete eta azke sentitu eta hori hasi nintzen da bintzen. Eskubaloiak nagusiki zer eduki behar da kontutan jokatzeko Jokalaria izateko. Jokatzeko momentuan. Bueno, a ver, ja, jokatzeko momentuan eduki behar dena da, batez ere, zure doaiak ondo ezagutzea. Zure doaiak ez badira filigranak egitea, ez denezu saiatu partidu batean filigranak egitea. Profesionala izateak hori dauka. Ezberdina da usurruina jokatzea noski, eta bereiztu behar da profesionala izatearekin, baina profesionaletan baldin bagaude, argi dagoena da, norberaren doaiak, argi uki behar dituzula, eta horiek egiten saiatu batzea dalik eta hoberen. Hortigan kanpo ateratzen bazea, zu ez bazera baloia botatzen eta abildadea handia daukana, 2-3 bote eman eta maiozu abildadea daukanari. Edo defensan gauza batzuk egite baituzu, horiek egin. Ez egin hemen taldean defenditzen badugu elkarrekin eta bat, derrepentez hasi joaten 15 metrora ez dakiz zer egitera. Zure lana egintzazu. Eta hori importante da, bakoitzaren mugak edo doaia horiek ondo ezagutzea eta hori barneratzea. Baina hori baino igual importantea da, bereziki profesionaletan, mentalidadea. Mentalidadeak ematen dizu, partido hartzea eta batez ere gaitasuna izatea, zure doai horiek ateratzeko. Nik ezagutu ditu, mentalidade aldetikan, entrenamendutan da ongi moldatzen direnak, doaiek izugarri dituztenak, baina gero partiduan gaitasunik ez dutenak izan, horiek ateratzeko. Zergatik, autoritasuna batikan, da inoiz menderatu ez dituztenak. Partidu eratea, eta gai ez izan, gorputza eta burua, behar den tokian, lasai egoten, etekin ateratzeko, ez alderantziz, erortzen zaizu, egite dituzu gauza batzuk oskizunak, eta horrez hautu ditut, profesionaletan jokalariak oso onak, eta baina ez dutena izan beharko luketen papera, ateratzen zirenean, galdu egiten zirelako. Pena da, baina funtsezkoena, batez ere goia mentalidadea da. Mentalidadea hona ari bakazu, zure gaitasun horiek asko izan edo bestez izan, aterako dituzu. Zelaka eskubaloiak adibidez beste kirol batek ez duena. Bueno, nik uste dut, kirol guztiekin ez dakit alderatuta, behar bada batzukin gauza batzuk eta bestekin beste batzuk noski, ez? Baina alderatuko hainu futbolakin tipiko esaten dena, ez? Hemen nik uste dut talde lana askoz ez zuzenagoa, askoz ez bizibleagoa dela, talde lan bat, eskualoian, futbolean baino. Eta gero aparte, ez dakit aktiboagoa, edo orain ez hainbeste, baina gure garaian kontaktoa ere askoz gehiago uste zen. Kontaktoa fisikoa askoz txoke gehiago egoten zen, askoz fuerteagoa zen, kontakto hori, gaur egon ez hainbeste, baina hori bintzat oso ezberdina kirol gehienekin. Rugbia jartzen badugu, ez? Rugbiaren kontaktuari badakigu nolakoa den, ez? Baina eskualari badu talde lanetikan, gero badu
harreman soziala esaten dugu, baina eskubaloiaren taldearen barruan sortzen den harremana, behar bada importantzia izan dezake, eskubaloiak ez duela nolabait inorra berasten. Kenduta bat edo beste, ekonomikoki da kirol bat, naiz profesionala izan, laguntzen duna diruz, batzui desente, baina gehienak, eta orduan, horrek nolabait izango duke, pertsonak naturalagoak, harremanak naturalagoak, harremanak eta pertsona horiek gizartearekiko lotuagoak. Eta adibide bat izango dizut igual, ez naizelako behar zera ondo esplikatzen, baina nahi behin ez, lehenengo lotailua puskatu dunean, jonditzen Borrelena Bartzelona ebakuntza egitea, Borrel ikusten bazu fizikoki da Einstein bezala. Bere usteak bizi den, Einstein bezala, bere txaketa berdea mangak besoa baino luzea daukoak eta oso xelebra, baina oso jatorra era berean. Eta berak esaten zidan, berakin konsultata, zuekin, eskubaloikoekin, Bartzelonako eskubaloikoak eta futbolekoak bereziki ezagutzen ziren. Eta ni joan hemendikan. Zuekin, eskubaloikoekin, edozein gauzataz hitz egin leik. Hala beharko luke, zergatik anez, nahi bezu kirola, nahi bezu politika, nahi bezu edozein gauza sozial. Baina aldiz futbolekoekin, edo futbolaz hitz egiten dezu, edo ez dakit hitz egiten ezertaz gehiago. Claro, nahiz harritzen, adibidez, amasei, oain gertatzen dira bezala, amasei, amazaztien sortze urtekin ja jartzen zaituzte. Puntiako talde batian, diru-pilo batekin, kamara guztiak horrela, eta zuek nolabaiteko alako ardura sozial bat hartzen dezunean, referentea zenean ja, adin hortan, oaindikan garatzeko zaudenean, edo oso burua oso amoratuta daukazu, arriskoa daukazu, futbola baino besterik ez hartzea burua. Eta bentsat, iskatori alderaketa bezala, ez eskura eta futbola bereziki, Borrelek esan dagoen hor dago. Ebakuntza aipatu duzu, hortaz lesioak izan dituzu. Asko. Nik uste eskoloian denok izan ditugula, Batzuk sudurra, batzen ez gure kide batek, 7-8 aldiz sudurra puskatu dioten, bestatzuk hortzak, niko ezarionez, ez sudurra, ez hortzak, sorbaldare ez, baina belaunak, bai. Bietza okartuta horrelare, bai, baina belaunak, igual betatikan, operatuta nago igual 12 aldiz, menisko, baina gehienak simplea dira, artroskopiak, menisko zati bat kentzeko, gero beste bat, gero gabonetan egiten duen igual 3 urtez, garbitzeko, igual hilabeteko geldialdia genukan, eta 2 belaunak operatzen ditugun, garbitzeko eta pusketa kentzeko, eta hilabetera jokatzen dugun. Hori 3 aldiz egin dut 2 belaunak. Horregatik anoen protezia da, azken, xiskoen da, bukatuta. Polletara eskubaloia. Kilos tira, zara gara. Ez que denet idauka. Da bizia, ikusgarria da, ikusteko bakarrekan ere politena badakigu golak direla, kilo guztietan, ezta? Eta hori ere ikusgarria da, ze golak era anitz eta pilo batean sar daitezke, baina batzuk da parteko bate, bi horrik eta bota roska bat, edo forte flojoa, edo era askotako golak ikus daitezke oso polita aldortarian, baina niretzako politena da noski guztia, ez? Talera da nola egiten den, zergatik egiten dien gauza batzuk, zergatik laguntzen den batzutan bestatutan ez, zergatik erasoan egiten dira mugimendu batzuk, eta ulertzen ez baina pentsatu ez, ez ezperda bez, baina, segun pivotan dago, bilatzen da parte bat edo bestea. Hain justu, eta hori Guardiolak ere esan zuen, gaur egungo futbolaren atakea, ikusten dugunean atzean defensa eta erasotzailea baloia batetik bestea, eskubalea ondo egiten duten, eta zitik egiten du ondo. Eta beste askok saiatzen dira, baina ez dute hain ondo egiten. Ez daukaterako barnea eta eskubalea zergatik egiten dituen gauza horrela. Ziti fijatzen bazea, mugitzen baditu baloia eskar eskubi, eta adibidez aurreko urtean esan zen, barrien kontra edo. Ez du mugitzen eskar eskubi eta kitxo. Hori ez dira inkorra, eskubalien ere ez. Ez bazea fijatzen, ematen du hori bakarrik egiten dela. Eskar eskubi abertze bilatzen dut, ez.
egiten ezker eskubi, baina ezker eskubi egiten da berean, erasotzen duzu pixka bat, erakartzen duzu zurea, pivotean non dagoen baliatzen duzu baloia pasatzea eta bat. Edo bestela, baita ere, pivotea etortzen apoiatzea eta triangulatzen duzu. Eta hori zitik oso ondo egiten duzu. Eta horregatik azkenean lortzen du, desegitea pixka bat defensa eta aukerak sortzea baloiarekin sartzen. Eskola egiten du hori. Eta zitik oso ondo aplikatzen du hori. Zan egiten da, futbola eskola loitzen da pixka bat. Que listos. Oso lotuta daude. Baina oso entrenatzaile gutxi egiten duten hori, Ni ikusi ditu danak, ziti eta gutxi gai. Lehenko komentatu dituzu bidaiak. Bidai asko egin dituzu. Txapelketak egitela. Liga berakin bidai dixetik ditugu estatu mailan, eta gero Europako txapelketak ere urte askotan jokatuta, joan gara, Europa guztira joan gara, claro. Baina, gelitzen da motz, badirudi, Europa ezagutzen dagoela, baina dira bidaiak taldean jonda, iristen zera egal Moskura eta daukazu egal egun bat, hor ikusten dezu, baina joten zera egal Alemaneko hiri batea, daukazu goizean 2 ordu paseatzeko eta gutxi gehiago. Eta gainera, iristazte bidai luze batetik nekatuta deskaintzatzeko gogoa. Ematen du, hori da beti komentatzen duguna, ematen du, igual autobusean etortzen zera Galiziatikan, egiten genituen Galizia gaina lehenko bidezarrean, eta bidai luzea egiten genituen, ordutik gora, eta jaterakoan ematen du, autobusean jontzea, ez dezu ezer egin, deskansauta jontzea, iztez eta porroin da, zau. Ez dezu ezer egin, autobusean jontzea, baina daukazu gorputza porroin da. Eta nekatzen du, bidaia berak ere nekatzen du. Ematen du ez, baina burua batetik eta gorputza bera ere. Eta gero gu aparte, azko beran denok ukuituta, azkenean arrankatzeko, mugitzeko, kosteiten zego. Dieselak ginen, berotzen, pixkara. Nik kuriositate bat dakat, belaunena xaguetak aipatzen duzu. Hori zera eskubaloian getatzen den zera edo futbolean bai. Gure garaian, esango nuke, eskubaloian nahiko arrunta zela, belaunak eta saskibaloian ere, baina eskubaloian nik egin nola jarrituetan mintzat bai. Eta futbolean esango nuke hainbeste etzala, tarteka gertatzen ziren, edo pilotan, tarteka gertatzen ziren. Baina onartu behar da azkeneko 25 urte hauetan, kirol guztiak aldatu dira izugarri eta nagusiki ezaugarri batian oso importantea eta da, abia da. Gaur egun, orain dela 25 urtekin alderatuta, abia da bizia jokatzen da. Futbolean, eskoloian, saskibaloian, pilotan. Pentsatu maiz erretegin garaian pilotan nola jokatzen zen, Eta ia pentsatzeko denbora zen okan, pelota korrika joango naiz. Ez, eta gero ematen zen nion. Gaur egun, ito egiten zaitu bakarrekan erritmoak. Horrek ze ekartzen du, claro, erritmo horrek exigitzen dizu hanketatikan oso fuerte gotea eta gaina movimenduak bortitza bai izatea, kilo guztitan. Eta bereziki, futbolean ere gertatzen da pilo bat, pistak direnak, eskubaloia, pilota, horietan izugarri igo da nire ustez belaunaren haustura. Eta emakumeetan ere, gero aparte ikerketa bazegoen aspalditikan badago, esaten dutena, belaunaren egituratikan lotailua, aurre lotailua hausteko, nolatibo errexago daukatela. Estudio bazegoen eta emakume asko ere, nire alabadibez, 3 aldiz lotaila hautsi du. Beste herriko beste batzuk ere bai, erozin momentutan ikusten ez dugu, lotaila hautsita. Boleboiaz, aparte, aipatu dugu egin dituzu
beste gauza batzuk alkatlanak esaterako ezagutu ginen. Zu alkata eta ni aktore bezala. Zimuzkoa da alkate izatea usui bezalako euri batean. Nik uste dut edozein harritan, lan handia da. Edozein harritan, txikia, handia, batzutan handia izango da, baina handia denetan ziur. Eta gaina zure herrian bazaude, zure herriko alkatea zea eta herrikoak ezautzen bazaituzte, igual esan zaitezke alkatea zakit, Madrilen, ezakit nun, eta zure herrikideak hemen egon, eta han zaude. Ez, egia izan da, bueno, asko ikasi da egin behar bat, 4 urteko etapa bat jartzen dizu zure buruari, hausartzen zea, eskatzen dizute, zate, venga, ba. Ez dago prestatuta, inor ez dago prestatuta, baina, bueno, romantizismo pilo batekin, eta taldia behar bezalakoa izan ezkero, eta, bueno, egia esan, izugarri ikasi genuen, eta gogoz gelditu ginen, zen ja sartzen zeranean hor eta horko dinamikan, 1000 ideia piztutzen zaizkizu egiteko, adibidez inklusioarena, kilometroak lagunduta hori gero izan zen, alkatetza bukatuta gero, baina esan hori buruan daukazu eta ahaleginak egite saiatzea gauza horiek egiteko. Nola hobetu zerbitzuak edo irisgarritasunak edo laguntza bai, baina batez ere egin beharrak, udaletxea dauzkan egin beharrak moldatzea arlo guztietan. Eta guk hor, hondakinekin kriston lan egin genuen, Oda herria, biziklatzen maila eta bilketa maila altuena daukana selektiboki, eta hori nik meritoa dela, baina batez ere meritoa izan zen, egin delako prozesu bat, jendearen parte hartzeakin, benetakoa, bilerak egin ziren, 800 personakin, prozesu guztia 1600 bat persona, 6.000 biztanle zeuzkan orduan zurbilek, eta horregatik funtzionatu zuen, lortu bendelako gizarteratzea, hondakinen tratamendu eta arazo guzti hori, gurea zena, guk konpondu behar dugu. Hasi ginen da lanean da, gauza txukun asko egin genituen, Eta, ez dakit, nahi bete nion pilo bat, esan hori gustora lankideekin, gustora egindako lanarekin, eta gainera, izatez, eta pau da, bugatu da, porque bestela ingo benituzke ez tegiz ematen zagio, baina, Garzonek pake hori eman zigun. Garzonek guri esan zigun, 2008an, ginela gaiztua ginela. Eta noa escritos, gu proscritos ditzen genien bebe urari, baina noa escritos bezala izendatu gintuen, eta gero ja nola debekatu urrengo legegintzalditan udaletxetara orkestea. Ni lan ereitzune nintzen, oso harrik nuken, bestela ere, hasiera mintzala etapa 4 urtekoa zen. Eta gero, harrigarria izan zen, 4 urte egin da gero, ezin genuen udaletxean aurkeztu, baina Madrilen kongresurako bai. Pixka bat hori ulertezina da, baina hola gertatu zen. Baina bai. Nigo batzen, epoka hori pasanula abesten niretan gaitxunka, kilometroaren abestia, abesten. Eta, eske kilometroak aparte lantaldeak egin ziren, da gu pixka bat inklusioaren lantaldean, hezkuntzari begira proiektuak eta hezkuntza nola moldatu inklusioarekin, eta gu pixka bat inklusioa nola bisibilizatzeko ariketak, ez? Eta genituen ariketa batzuk, adibidez, otxote bat abesten jarri, antzerkiena izan zen Alesek dialogo eta dena prestatu zelako. Hori dena, ez? Elkarrezket hori dena. Pixka flipatu inu, porque zan komplejo da, baina hori oso ondatera zen. Eta, horrela, gero proiektu batzuk bai, diputazioarekin, Common Universalarena, Common bakarra izan zedin mundu guztiarentzako.
ez bereiztuz, ez generoa eta ez bakoitzaren egoera eta denontzako baliogarri izan zedin, eta hori Arrasateko Unibertsitatearekin beste hitzarmen bat egin eta proiektu hori ere aurrera atera zen. Ez dakit prototipoa bukatu zuten, gero denbora bukatu zen, eta bueno, hori bideratu zen nintzen. Eta gauza oso interesgarri nintzen, edo dekalogo bat ere bai, Gipuzkoako erakunde eta enpresa eta nolateko referenteekin, eta gauza asko nintzen oso positiboak, eta oso asko betetzen zaitu. Igual gauza bat pendiente usibiletik ezagutzeko, eta da Kabiene. Kabiene hori Elhuyarren ondoan dago. Kabiene da, nolabait esaten da bezala kolmena bat, ez? Proiektu txikiak edo bideratzeko edo arrankatzeko edo gune bat, azkenean beste autonomo batzukin, enpresa txikiekin, konpartitzen diren zerbitzuak eta hortxe, ez? Ezagutzeko gogoa. Horantxe dago, Horantxe dago, Elhuyarren ondoan da hori. Gainera, hauekoak, zer musika entzuten dut? Musika entzuten dut, dira. Igual ez naiz oso berritzailea, gaur egun talde pila da oso zorionez, ez? Baina gaur egun entzuten duena, eta gustora gainea, bata da Manu Chao, ez du harri gustatzen Manu Chao, asko jartzen dut. Baita ere Tina Turner, asko gustatzen zait. Bueno, Mónica Naranjo, me encanta. Daukalako halako puntu berezi bat eta indar eta grina, increíble. Gero, Sara Zorza eta hauek eta hori asko gustatzen zait. Izarra ere bat, asko entzun izan dut, azkenan niotan igual ezain beste, baina bai. Esan izuten da, klasikoa uzar, errolin bera, ez? Asko, berritxarrak ere bai. Bueno, adibidez Manu Chao berritxarrak eta hauendikan beraunak eta indartzeko eta ariketa txirrinda jartzen dutenean, entzuten ditudan musikak eta kotxean batez. Nik batez kotxean entzuten da musika edo bestela txirrinda edo ariketan bat egiten dutenean. Zaletasunak eta edukiko duzu. Niutzin bere zan ditut, bere zaletasuna lehen esan dutena. Zian bereziki kuadrilla bakin edo eskuasean edo pales, frontoian pilota jolastea. Gaztetan egin zen eskuz, pales eta bai xistoarekin, eta gaur egun hankauekin. Ezin da ezkena ez kapaz korrek egiteko, da horregun utzita azkat, hain begiratu egiten dut. Ezin dut, eta lehen nahiez, igual bada urte bat edo, baina mendira eta nahi eta lagunekin eta, tarteka, joatea gustatu izan zait. Baina, itzuliko gara, baina, Egina gustatzen zaila da, lagunekin egotea, pasiatzea, itzaki bat egin, sagarrotila jun, berriketa bazilatu, berriketa eskoin eta bazilatu, elkar bazilatu, hori arte bat da. Ondo egiten duzulo. Primera. Ni hautsoa ez egiten delo. Hortan ez daka falloik. Zen egaldetu nanezun, klago, hemen ere mundu honetan kezkak ere gainitugu eta eskotak loa kentzen eguten mamu batzuk zuk ere zugeak edukiko dituzu. Zentzu dira zuge kezkak. Ez da egin nire kezkak, nik uste guraso gehienen kezkak dira nagusiki gaur egun, eta dira aurrak bere etorkizuna, izan dezaten, eta aurra egin dezaten, eta pixka bat haiei begira bizi da asko, ez? Nerei begira ere, nire gauza baitu, nire eta istripua izan zenean eta gaina Iruñako lagun batek esan da, ez zu zaindu behar ez zu, esan zenean, eta zira nuen lertu, baina ni saiatu nez urte guzti hauetan nire burua zaintzen, alegia ni behar nituen gauzak niri hartu ditut edo eman dizkiot, alegia saiatu nez parranda egiten,
alde egiten eta behar bezala San Fermin eta asko guztiak ez joatea, eta horretarako etxekoa gutxi egiten ditut, eta moldatu ez bezala, edo horako gauzak egiten ditut. Edo nik nire beharrak ere baditut, bale? Eta horiek, betetzen saiatzen naiz. Mamua baino gehiago da, hori, pixka bat, mamurik bestela lo ez egiteko, ez dakit, eske beti ondo egin izan dut, ez? Komentatu dituzun, Bai. Zogezen ikustuka, mila, asko dira. Eta gehiago, etortzea Bueno, placer bat izan da. oso. Baina bertan zaude, gainean, aitzeki eman diazu nire fakultatearen ondora etortzeko, eta pentsatzen du, igual norbaitek nahazten da, eta ikasle bezala sartzen nahi zenean. Hau da, psikologia fakultatea eta parean dago informatika fakultatea. Ni horrek hasi da. Orduan, lehenagotikan, orduan barrakoietan, eta gero fakultatean. Miratuko diegu agur gure ikuslei. Agur! Agur! Placer bat! Izan ditezela horako asko.